Kaixo, egunon guztioi, eskerrik asko gaur Euskal Herria Bilduren agerraldi honetara etortzeagatik. Agerraldi honen asmoa hirukoitza da, hiru gauza baloratu nahi ditugu. Lehenengoz eta behin, aurtengo aurrekontuen proiektua, gobernuak aurkeztutako proiektua baloratu nahi dugu politikoki. Bigarrenik, iaz, Euskal Herria Bildu eta Foru Gobernuak adostu zuten aurrekontuei begirako akordioaren gauzapen mailaren balorazio bat egin nahi dugu ere, eta hirugarrenik adierazi nahi dizugu edo partekatu nahi dugu zuekin Euskal Herria Bilduk aurtengo aurrekontuen negoziazioaren aurrean erakutsiko duen jarrera eta kokapen politikoa. Lehenengoz eta behin baloratu behar dugu Foru Gobernuak aurkeztu duen 2026ko aurrekontuen proiektua. Ta gure ustez, nola ez, aurrekontu honen inguruko balorazioa negatiboa da. Negatiboa da arrazoi ezberdinengatik. Lehenengoz eta behin esan behar du kuantitatiboki proiektu honek ez dituela eskaintzen behar diren baliabide ekonomikoak, politika, sozial eta publiko ausartagoak eta sakonagoak egiteko. Aurrekontu hauek ez dira inolaz ere espansiboak. Inflazioaren efektua kontutan hartzen badugu, aurrekontu hauetan eskuragarri dagoen diru kantitatearen hazkundea oso txikia da, ez da heltzen 100% ere. Beraz, baliabide igoera horrekin, ekonomiaren hazkundearen azpitik dagoen igoera horrekin ezin da zerbitzu publikoei dagokien eta behar duten bultzada eman. Izan ere, departamentu aztertzen badugu igoera nominala, konturatzen gara 9 sailetatik 5etan igoera inflazioaren azpikoa dela. Hotz, 5 departamentuetan murrizketak egongo direla. Diru erreala eskuragarria izango da iazko baino gutxiagokoa. Ta beraz, ezin da esan aurrekontu hauek espansiboak direnik inolaz ere. Kontutan hartzen badugu lehen esan dudan moduan, inflazioaren efektua guztira eskuragarri egon daitezke 16 milioi gehiago. Aurrekontuaren 1% baino gutxiago eta esaten genuen moduan, hori ez da hazkunde ekonomikoaren momentu batean diru nahikorik, zerbitzu publikoak indartzeko, zabaltzeko eta kasu batzuetan ez da sostengatzeko, esan dudan moduan 9 departamentuetatik 5etan eskuragarri egongo den kantitatea izango da iazko baino gutxiago. Kuantitatiboki aurrekontua ez da nahikoa, baina atzaigu gustatzen ere aurrekontu honen diru iturrien egituraketa. Esan behar dugu, berriro ere, esfortzu fiskalaren zama langilongan erortzen dena. Eta diru sarrera nagusiak langileen lepotik eskuratzen direla. Hain zuzen ere, aurrekontu hauetatik 80% PFESA eta BESaren bidez lortzen dira. BESA da oso zerga atzerakoia, konsumo zerga bat, eta definizioz atzerakoiena da. Eta PFESan beste 140% osatzen duena diru sarrerei dagokienez, ez dira hartu azken boladan neurri zuzentzaileak progresiboagoa bihurtzeko eta azken finean, kasu honetan, soldatapeko langileak dira zerga hau ordaintzen direnak. Beraz, langileek nola edo hala aurrekontu honen 80%aren zama ordaindu behar dute. Aldiz, enpresek euren etekinekin ordaintzen duten zerga sozietatea atzera doa. Hortik biltzen den dirua, gero eta gutxiagoa da, eta aurten 26ko berakada egon da. Errealitatean, 10 euroetatik aurrekontu hauetan, soilik 7 etortzen dira enpresen etekinetatik, eta uste dugu hori ez dela bidezkoa. Ez zaigu gustatzen aurrekontu hau modu kuantitatiboan, ez zaigu gustatzen ere diru sarreren egiturari dagokionagatik, eta ez zaigu gustatzen ere aurrekontu hauen izaera eta orientazio politikoa. Behin eta berriro, azken aldiz solemnidadearekin politika orokorreko plenoan, berretsi dugu gobernu honen jarrera oso jarrera inertziala eta konservadorea dela. Gobernu honek aspaldi piloto automatiko jarri zuela lidergo proaktibo bat garatu ordez. Transformazio garaietan piloto automatikorik ez, transformazio garaietan lema ondo eusten duen lidergo publikoa garatzen duen gobernu sendo eta proaktibo bat behar dugu. Ez ditugu ikusten aurrekontu hauetan, gure garaiak exigitzen dizkiguten dinamika transformatzaile sendoak aktibatzeko borondaterik eta are gutxiago neurririk. Beraz, hori izango zen gure kritikaren 3.
ardatza. Beraz, baldintza hauetan aurrekontu hauek ez dira EH Bilduren gustokoak. Ez dira gure aurrekontuak eta ez dira izango inoiz EH Bildu alde egin dezaken aurrekontu batzuk. Beste aldetik, iaz antzeko balorazio bat egin genuen eta hala eta guztiz akordio bat egon zen. Zergatik, Euskal Herria Bilduk bi aukera zeuzkalako, alde batetik orain egin dudan kritika edo oso kritika antzekoa egitea eta hortan zentratzea, eta ez da gutxietsi behar kritika politikoaren balioa, kritika hori eraikitzailea bada, kritika hori ondo osatuta baldin badago, kritika batzutan beharrezkoa eta oso importantea da, baina uste genuen merezi zuela beste bide baten aukerak esploratzea. Hau da, aurrekontuak txarrak izan da, hobekuntza partzialen bidez, hainbat arlotan, sektorialak eta partzialak baziren ere, hobekuntzak txertatzea. Guretzat estrategikoak ziren hainbat arlotan planteamendu sorta bat egin genuen gobernuari eta erabaki genuen esploratzea akordio baten aukera. Eta erreza ez bazen ere, lortu genuen akordio hori gauzatzea ezaguna denez. Akordio horretan 29 neurri kontenplatzen zira guztira 33 milioi euroko valorazio batekin. Eta pentsatzen dugu akordio hori positiboa izan zela eta gaur-gaurko heldu da momentua lehen balantze osatua egiteko akordio horretatik. Zergatik orain arte itxaron dugu aurrekontu akordioan aurre ikusten zirela hainbat neurri aurtengo eta datorren urteko aurrekontuan txertatuta egongo zirela eta beraz guretzat oso importantea zen aurtengo aurrekontuak aztertzea bermatzeko benetan neurri horiek hor jasotzen zirela. Orain proiektua ezagutu dugunean konprobatu dugu neurriak benetan txertatuta zeudela eta beraz bada momentua balantze orokor bat egiteko akordio horren inguruan. Eta esan dezakegu balantze orokorra da akordioa betetzen ari dela oso erritmo egokian. Akordioa ez dago 100% beteta, baina dagoeneko eta orain arte bete behar ziren elementu ia guztiak bete egin dira eta beraz horren inguruko irakurketa positibo bat egiten dugu. Akordio horretan neurri interesgarriak kontemplatzen ziren, neurri oso positiboak jendearentzat eta gaur horren edo batzuen laburpen bat egingo dizuet benetan konprobatzeko akordioaren kontenidua sakona eta interesgarria zela. Adibidez, etxebizitza arloan 2 milioi erabili ziren zerga biltzeko programan aldaketak egiteko eta horren bidez etxebizitzen prezioan inguruan beharrezkoa zen informazioa biltzeko eta horren ondorioz alokairen mugak jarri ahal izateko legeak agintzen duen moduan. Hau da, Euskal Herria Bilduk lortutako akordio horri esker, Bizkaiko Foru Aldundia badauzka, etxebizitzaren arloan behar ziren datuak, alokairen prezioak mugak jarri ahal izateko eta hori akordio honen ondorio bada, besteak beste Araban oraindik ez dute egin eta oraindik ez dituzte eskuragarri datu horiek eta beraz ezin dute oraindik alkilerrak mugatu. Beste 8,5 milioi erabili ziren politika sozialetan, bi helburu edo bi ardatz garrantzitsuen inguruan bereziki. Alde batetik, sektoreko langileen lan baldintzak eta soldatak hobetzeko, eta beste aldetik, Abadiñon eraiki behar den zaharren egoitza edo zaintza egoitza, beste modelo baten inguruan diseinatzeko eta hortarako ere urratsak emoten ari dira, ikerketak egiten ari dira, bilatzen ari dira beste referente batzuk eta dagoeneko bideratuta dago Abadiñako egoitza sistema edo modelo komunitario baten baitan kokatzeko bide horri marrazten ari delako. Eta hirugarrenik, 8,5 milioi dedikatu ziren akordioak Bizkaibuseko lerroak zabaltzeko eta hobetzeko. Eta ez da gutxi, hazkunde hori importantea izan da, eta horren ondorioz lerro berriak eta zerbitzu berriak dagoeneko martxan daude. Gure presentzia edo gure akordioaren ekarpena aurtengo aurrekontuei 16 milioi eurokoa izan da, eta 4 lanpostu sortu dira adibidez menpekotasunaren zerbitzuetan, ebaluazioak azkarrago egiteko eta beraz jendea azkarrago hartatzeko bereziki larrialdi kasuetan. Hau esan da eta bere momentuan akordioaren kontenidua positibotzat jotzen bagenuen, materializatze maila altu hau ikusterakoan, esan behar dugu,
Balorazio positiboa egiten dugula ere akordioaren betetxe mailaren inguruan eta beraz pozik gaudela akordioarekin eta akordioaren gauzatze maila altu horrekin. Eta hau esan da, pasako ginateke aurtengo negoziazio prozesuaren inguruko gure kokapena adieraztera. Eta egia esan, azken hitz hauetatik eta indarrean dagoen akordioaren balantze horretatik uste dut argi geratzen dela gure asmoa izan behar duela iaz lortutako arrakasta berrestea. Iaz esan genuen egondako akordioa izan zen win hirukoitz bat, win Euskal Herria Bildurentzak lortu zituela bere eragiteko gaitasuna maximizatzea, win ere gobernuarentzat elkarrizketarako gaitasuna erakutsi zuena, eta bereziki win Bizkaiko herritarrentzat politika publiko oso sensible batzuetan hobekuntza nabarmenak ikusi zituztelako. Beraz, akordio positiboa baldin bazen bere garaian, alde guztiak positibotzat jo bazuten eta akordio hori betetzen ari bada, logikoa da aurrekontuei begira negoziazioa abiatzea iazko akordioaren parametro berberetan eta iazko akordioaren antzekoa izango litzatekeen akordio bat bilatzen. Guk esan genuen iaz Euskal Herria Bilduren akordio bat egiteko ezinbestekoa ziela alde batetik, konteniduen aldetik lerrokatze bat, guretzat estrategikoak ziren esparruekin, eta aurten ere berresten dugu, etxebizitza, zaintza, eraldaketa ekosoziala direla gure lehentasunak, eta beste aldetik, politika horiek eta neurri horiek bultzatzeko ekonomikoki nahikotasun bat eta kantitate esanguratsu bat ere eskuratzea nahi genuela. Parametro horietatik eta iazko arrakastatik abiatuta, zuzenduko gara, gobernuarengana, eta berretziko diogu gure borondatea akordio politiko berri batera heltzeko Bizkaiko aurrekontuei dagokionez.